ekonomikoki itotzen jarraitu nahi dute. Astigarraga, Hernani, Lezo, Oiartzun, Pasaia eta Usurbilgo udalek 262.000 euro zor dizkiote Samarkoko mankomunitateari. Horixe adieraztera ausartu zen duela urtebete Denis Itxaso Samarkoko mankomunitateko lehendakari izela. 2015ko uztailean ordea, EAEko auzitegi nagusiaren sententziak horixe bera gezurtatu zuen. Sententzia argia da. Samarko osatzen dugun herriok jasotzen dugun zerbitzuaren araberako ordainketa egin behar dugu. Eta ez, orain arte moduan, populazioaren proportzioaren arabera. Gainera, gaikako bilketa maila altuenak dituzten herriek, gutxiago birziklatzen duten herrien hainbat zerbitzu ordaintzera behartu gaituzte. Eta beraz, Astigarraga, Hernani, Lezo, Oiartzun, Pasaia edo Usurbil bezalako herrien artean, Donostia, Lasarte Oria, Errenteria eta Urnietaren hondakinen bilketako hainbat zerbitzu ordaintzen ari gara. Herritarrek sortzen dutenaren arabera ordain dezatela defendatu izan dugu beti EH Bilduko kideok. Ez da justua, gero eta hondakin gutxiago sortzeko ahalegina egiten duten herriek, esfortzu hori egiten ez dutenen maila berean ordaintzea. Horregatik, gaur hemen, Samarkoko kide diren herrietako EH Bilduko ordezkariok, PNV eta PSek hartutako azken erabakia salatzeko elkartu gara. EAEko auzitegi nagusiaren sententzia argia izan arren, PNV-PSek errekurtsoa jartzea erabaki dute. Honekin, herriak ez dagokien dirutza ordaintzen jarraitzera behartu nahi dituzte. Agonia luzatu eta gutxiago sortzeko ahalegina egiten dutenak zigortuaz. EH Bildutik argi dugu hau herritarren kontra jarritako errekurtsoa dela. EH Bilduren kalkuluen arabera eta sententziak dioen aplikatuz, Pasaiak 93.000 euro inguru gutxiago ordaindu beharko lituzke urtero. Oiartzunek 60.000 euro gutxiago. Lezok 36.000 euro gutxiago. Hernanik 114.000 euro gutxiago. Astigarragak 30.000 euro gutxiago eta Usurbilek 3.007 euro gutxiago. Denis Itxasok berak, Samarko mankomunitateko batzarrean, zenbat herrik gai epaitegitara eraman izanaz pozten zela adierazi zigun. Horrela, erabakia irmoa eta zalantzarik gabekoa izango zelako. Berak, zor honen aurrean, kontundentziaz jorratuko zuela ere mehatxatu zuen 2014. Sententzia eskuartean izan da, honen aplikazioa gaurdanik martxan jartzeko eta bere hitzekin kontsekuente izateko eskatzen diogu PNV-PSei. Beraz, egungo hondakinek kudeaketa gastuak injustuak izateari behingoz utzi diezaioten. Bide hontan, lehen salaketa ezarri genuen udal ordezkariok, abokatuaren bitartez. Sententzia kautelarki aplikatzeko eskaria luzatu dugula ere jakitera eman nahi dugu. Orain, nik erdaraz egingo